day to nindo so tawane an ai nais emen nere patrik ek champunen ocha falta ordia na barmen trumoia eta tximista dira bat bestearen ondoren bigarren lanik ez dut egingo lena pagatu baino lehen. Enpresaiua naizta maite dut gure herriko kultura. Nere ustetan modu honia uzian. Jornal ordua iristen data, orduan ez hotz, ez bero, egitekotan egingo dut baina, lehenak kitatu eta gero. Adizu pepe zote zaude pixkate oskor jarria. Aitzakia eta predikazio dezu ikaragarria. Ezkurra ondo eman ezkero gizendu leike txerria. Nere eskutik izango zera Donostin bilintz berria. Pobre eta gazte hil behar aldet indalezio bezala. Orain frantsesek hemen diote gauza ederrai ulala. Uste aldezu pepe hartola hain inusentia dala. Pentsatzen nago bion artean aktorea zeu zerala. Esan duan, mila sortzen dela eta mazartzean gaur dela Kubako gerra eta Filipinetakoa. Bala, Euskal Herritik hainbat gazte bidaltzen dituzte karrera. Bona, denak ez, denak ez. Batzuek desertatu egiten dute. Eta mena aurkeztu behar zuen desertore bat. Txarra hori bat desertore hori. Era Saturnino arregita izanez, baina desertatu duenetik Serafin Arteta. Serafin Arteta, hemen gaur da Serafin. Bilbo tarra garrera. Eta aste horretan, kostata, asko sufrituta, aterpe txarretan gaua diarota, iritsi da Donostiara. Eta, bueno, errean misera beratzen dut eztauzera. Saiatu da, kasinoan sartzen. Erreal hori jokatu eta kasino berri edarra horretan. Ez diote sartzen, ez diote sartzen, ipurdikoan, ipurdiko bat eman eta handi. Eta, erreal hori egin edagoen da, han Teatro Principalean, Antzoki Zarrean, gaur egun, Antzoki Zarrean, orduan Teatroen, Teatro Principalean, han ikusi du El Lucero del Alba obra. Eta antzesle nagusi bezala Mariana Urgun. Mariana Urgun, txalo hau dira, Mariana Urgun entzat. No, Serafin, Saturnino Serafin, aktorea da. Berak ere egin ditu bere gauzatxoak Bilbon, Resurrezion Maria de Azkuerekin. Asko miresten du Mariana Urgun. Behin Arriagan ere, Arriagan Antzoki Berrian ikusi zuen. Mariana Urgun.
Madrilen izadi karagarri izan zen. Urteak gora egin dute, 45 urte ingurutan da, eta oraindik ere, ba, dama paperak eta egiten ditu. Baina Madriletik duela urte batzuk etorri zen, kontu ilun batengatik. Ez da nik gero azaltuko dugun hori, zer kontu ilun zer hori, baina Donostiara bere jaioterrira itzuli zen. Eta hemen ari da, ba, gaztelaniaz antzezlanak egiten. Eta horren, luzero edal da, horretan. Serafin handago ikusten, bere diba, zoragarri, oso obra ona. Bukatu da, jenteak txalo, altxa, eta batean, jentea den aurpegiak ikusten, bi guardia zibil. Ikaratu egin da, Serafin. Agian, desertoren bilarabiltza, agian bere bilarabiltza eta buelta eman, eta hor, antzokian zehar, basiliotak joan eta, tak, Marianaren kamerinoan sartu da. Aspaldikoa ezautzen nozun apenaz, lehenago nintzen ni beste nonor, orain barriz Serafin naz. Guardia zibilak dodaz atzetik, urten behar neuke egaz. Eta hemendik urten gura dot, zure trajeren batega. Kamerinora aiega uzea, zu Serafin pausuz pausu, zeure burua aurkeztu dezu, ta egin didazu kasu. Nere trajea utziko dizut, ez baite guen barazu. Nere trajean kabitzen zean gizon bakarra zeazu. Ia ba hori jantzita hemendik, tranquil urten aldodan nik. Etxetik igez egin nebala, bi aztera jala. Ondo ez dakit zukartu nozun, niri adarra jogurarik. Nik laguntza bat eskatu deutzut, bate teatrorik bari. Ikusi dezu nola nere zai, dagun kanpuan jentia. Ta printzipala nola egondan, gaur ere bete betia. Zu eskutuan etorri zea, baina faltan talantia. Ni aktore xa famosua naiz, ta zu komediantia. Aktoreza ona zarata, badaukazu nahiko ego. Ni komediante ipintzen banaz, badaukat nahiko numero. Zure zain jente asko eidago, bat tatzetik iru zero. Marianani gurago neuke, zai inorme ez balego.
Hortxe kampuan zai dauzkazula Guardiak ta erri isua Ta horregatik sentitzen dezu Beldurra kompromisua Gure garaian gizonak bihar Duta hau da abisua Zuri bibilak falta zaizkizu Adoria eta pixua Nik adorea behar dodala Artez eitea urruka Erdiko barde jaio banintzen Igual ez da neure kulpa Baina ez daukat zer gaitik urten Zure trajean sartuta Igual hoba da urtetan badot Zure besotik helduta Lotxati xamar ematen zuan Baina ez da hain epela Bueno tratua onartuko dut Gaurko ontan dena dela Urbildu zaite pasa besua Egin behar dugu itzela Baina xua beldu ezazu gizon frantxesek bezela Horrago, bete hartola, bete den bat Eguneko lanak bukatu ditu eta burua beti bezala hueltaka Bueno, Juan Maiteraren proposamena, dirurik ezain ere bere maite du antzerria bidaztea eta egingo dut, eta horren egueltaka, eta okorriko zailo idea bat horren, gazte bat, biharun jotzaile bat dama baten, dama dotore baten etxean sartzen dala, erdia popilo eta klasea mirakazten dizkio ba dama horre eta bueno, hor da egueltaka, antzerki hori humorezka, antzerki hori ontzen talako batean, kaskas, norbaitek dendako kristala, ateko kristala jo Serafin, Serafin arteta Norbetek esan dio, ba, dirurik ez daukana, ba, ate bakarra duela donazien, da hori da antete hartolaren atea. Eta jo duta, han jarri bitxapela, baina ikusi du Pepek, izugarrizko gazte lerdena gazte ederra bere aurrean. Eta galdetu dio, eta zu aktoria ez ere izango ba, eta bai banaz. Eta justu hemen daukot, Resurrezio Maria Reazkoaren rekomendazio karta bat. Bentsatu du, protagonista falta bat duta agian izan litekela gazte hau obra horretako protagonista baina galdera bat egin dio Pepek karo, bizkaita gau zuk baldak izu guk bezala hitz egiten bakarrik eskatu nahi nuen propina izango zen duala hortako adina noski euskara ez dut zuek bezain fina preziso bada eingo dugu alegina preziso bada eingo degu alegina mutil bate torri zait alakoren baten etzan errexea honen euskera jasaten saiatu zaitez gauzak egoki esaten
aleginak inez ba nahikoa izaten. Aleginakin ez da nahikoa izaten. Preparatu bihar da zure teatrua, nonbait Donostin zera moda modakua. Nik ere galdera dut zure ainakua, bizkaieraz ezin alda izan guapua. Bizkaieraz ezin alda izan guapua. Galdera hori aetzal bat ere txukuna, garbi esango dizut aigazte kutxuna. Batek izan lezake mingaina leguna, baina berdu jendiak entenditzen duna. Baina berdu jendiak entenditzen duna. Kostata iritsi naiz Donostiaraino, eta behin iritsita puntu hortaraino, jarri behar badegu jarriko geraino, hobia izango da ez jatia baino, hobia izango da ez jatia baino. Atera etorri zait demonio kaikua, interpretaziotik ez dakin nahikua. Igartzen dugu ta hau gutxi jandakua, gerore jan beharko du nik emandakua. Gerore jan beharko du nik emandakua. Orain gure gizona jarri da zerillo, Bizkaiako gaztiak zer esango dio. Teatrorako nahiko ez badet balio, dekoratzen elana ingo beto indio. Dekoratzen elana ingo beto indio. Gaztia ez da etorri bat ere beldurti, olakuari baietz esan behar beti. Lan egin beharko diozu ez oso urruti, mira kontxan bizidan nagusi txar bati. Mira kontxan bizidan nagusi txar bati. Antzeslan hori izango da txispa, eman hori duena diru pixka bat eta bere proiektu berriak gauzatzeko txispa izango da. Baina izarra handi bat behar du obra horretarako. Eta deitu du Mariana Urgun. Eta hori da, Juan Maitena.
izan dizkiozu izugarria. Emango dizkiozula munduko horre guztiak. Antzokiaren izena ere berea izango dela. Mariana Urgul, Teatro Mariana Urgul. Baina hori bai, obra euskaraz izango da. Eta hori pixka bat bajatzea ezote den. Juan hemen jenaukazu zuretzako pende badakizuek hartzen dut mahina bat jente eta Madrili aldean nenbilen potente naiz eta iten diran hainbat mertxo merke euskeraz teatrorik egin aliteke. Euskeraz ere bada magina komedi, magina bat dramata, bide hortan segi. Zer gertatzen zaizu ba, zer da kontu hori, konbentzitu nahi zaitut Mariana Montxegi. Eseri Magalean ta kontatu neri. Baduda asko dazkat Juantxu neregan, euskeraz buru honek ez du eiten egan. Horren urgarestitik ezin dute edan, gure amak esaten zun senyoraren eran. Txerriei la rosarik ezin zaie ema. Herri hontan badira txerriak nahikuak eta jaten dituzte arbolen pikuak. Naiz tarderak baditun bere merituak, perfumiak epaitut kontrabandokuak. Ximurroiek kentzeko ekarritakuak. Ze ximurrez aizea ez dut konprenitu, baina egoskorkeiak du nahiko meritu. Baina lere dudadet eta ez aharritu, hor ze pasatuko dan nahi dut entenditu. Euskera ebertuko dan honi itxusitu. Ze misterio dezun, zenbat kontu lizun, ni kontratu eder bat
eskaini nahi nizun. Euskeraz ez dezu nahi oholtzan erantzun. Bilintxet euskera hortan zenbat ikuskizun. Itxusia zan baina exitua bazu. Saltza guztitako parrexila. Egunez, denak barrez usten dinu, denak irribarrez. Baina etxera itzuli, eta duela urte batzuk emaztea galdu zuen, eta bigarrenez emaztea galdu zuen, Joakina Urkola, bigarrenez ezkondu zen, Gertrudis Gartxotemearekin, eta pozik zegoen, harik eta bere umetxoa, Josetxo, gaixotu zen dute. Medikuek ez diote esperantza handirik eman. Eta han, kalean hain irribartzu beti alai dabilen Pepe Artola, hemen etxean, triste, umeari begira, bertso hauek igatzi dizkio. Josetxo. Odolak ze irakina, neure oinaze det zure mina. Semea ola ikuste utza, ez da gauza atsegina. Ez da gauza atsegina. Seldatu zaitezen grina, medikuen alegina, dena eginda jakina, ta azkenean kalpoko poza, dednik etxeko samina. Edo zer baino nahiago nuke, zuzendatuko bazina. Zuzendatuko bazina. Etondoetan ze ubel margo, zure azala zuria dago. Ene Josetxo, pentsatzen ainaiz, zure egunak akabo. Zure egunak akabo. Ezin dut ezer itxaro, gaixoturikan luzaro. Ondoa jodet zearo, ta aita baten mina sartzean, bihotzetik barrurago. Disimulatzen jakingo duen, aktorerikan ez dago. Aktorerikan ez dago. Gaixorikan ola egotea, destinuaren gaizkiletza da, edota hau zer ote.
ότα αυσέρ ότεα. Σουρε μηνιά χάσατεα, σέρνα είδε σου εσάτεα, πυρίντου σαίτ εισάτεα, νικ περογείτατ και αγώ δαύσκατ, σουκ σας πηγάρεν ούρτεα. Ναι αγώ νουκε, σεύρε λεκούαν, άρουνς νερόνι χωάτεα. Άρουνς νερόνι χωάτεα. Egun akorre horaz eta bizitzak, bueno, alako indar berri bat hartu du, bete dunia. Idatzi du obre. Ensaioak egin dituzte. Mariana eta Serafinekin. Baina, Juan Maiteno enpresaria berak diruan, jartzen dituen enpresaria ezka elarri fidatzen eta ensaioetako bat ikusi nahi du. Beraz, zuek hirurok, gora, zorrotzekin, Juan Maitena begira. Kontua da, zu, dama horren apopilio zaudela piano eskolak ematen. Alkarrekin zaudetik piano horren. Eta Pepe eta Otola da, Marianoren senarra. Iritsi da eta hor, pentsatu du, zerbaitetan ari dira bi hauek. Hori da pixkalak estena. Hori egin behar mozuen. Serafin, ikustera zen. Eta, Juan Maitena, zu, akotazioak, zein dutzen zen zuen, zara fiatzen gehiagin mutile horretaz, ben? Zer zabiltz nere Andrea zaizu mutikoa, urbiltze utxorekin ez alda nahikoa, molto alegre hori ez dut gustokoa, ez dut gustokoa. Hemen txedaukazu ba, betiko tokian, zure Andriatan igaur bion artian, atzamarra tantzatzen gusto samentian, gusto samentian. Nere senar maitia, lasai gerturatu, itena ikiana ez baita pekatu, entera zenai gera da ez prekupatu, da ez prekupatu. Basta ja, moztu, moztu, ze horrela ezin. Errikan dago izena Serafin, ze galai papelean behintzat ez Serafin, behintzat ez Serafin. Ba nere ustetan fin ez tipo hau dabil lori, hortaz konturatu naiz ez esan inori, urrutiegi dago taburete hori, taburete hori. Zuek hor aizeate, hau hori ta ura, beti aserretu nahi gizonan kontura, nik ezer esan gabe bera hurbildu da, bera hurbildu da. Izatekotan hau da, peketa minuta, tekla beltzak gurriak paretik enduta, tekla txurik bakarrik ikutzen dituta, ikutzen dituta. Adizu zera flako, aurrera pa
abusoak pixka dira bazteko presentzin lausoak txangurruak bezala zabaldu besoak zabaldu besoak pixkat apartatu nik mutilari zart honi matraileko bat eman beharra daukat teatro honek behar du akzio pixka bat akzio pixka bat oaintxenik ez dakit norantza zuzendu edo besua jarri edo eta kendu honek aintzen du baina arekorda aintzen du arekorda aintzen du esan dizuin berdezu pixko bat obeto baina itxura ziten dek nik dana perfecto ez aldorta zu eser neri esateko neri esateko ia desiatzen dut iotzia gora Moxu baren estena noiz aile gauko da Nerekin egintza zu lehenengoa proba Lehenengoa proba Gauza hau esango dizut Serafin laguna Jarri horri gainean eskubar leguna Ta zeu izango zera kobratuko duna Kobratuko duna Berriz nervioso nago senarrai aitzian Ia ez dakit zer egin ona beiratzian Ezkerreko eskua beti du atzian Beti du atzian Eskubikua ere mugidi ezazuket Baina senar maitia ondo egin dezake Nik pianuan kola solik ikutzen bet Solik ikutzen bet Epe hartolarekin zeinek ez disfruta Ederki asko zaude paperan sartuta Ondo geratzen zaizu kalboan peluka Kalboan peluka Hemendik gauza honik ez da aterako Hau zelatatzen dabil denon kalterako Uz dezagun balana beste baterako, beste baterako. Bat dabilela kaizki ni naizela aplako, ez dia herri eta kalboa dalako. Aizak ez dekin izten bestua jorako, bestua jorako. Maixua da ni hemen oso ondo gaude, galdai gaztiarekin nago pare gabe, nik kobratu ingo eta kobratu gabe, eta kobratu gabe. Ensaioak eratu eingo deta punto Hor dago publikoa juezetan lekuko Obazi joik ez bada ez dut pagatuko Ez dut pagatuko Oneritzia, zelantzak txiki bat zunin Ez da gehiak izriatzen, Serafinez, zerreta garrera somatzen dio, baina aurrera ingo dantzazanak, eta aurrera ingo dugu kere. Baina gurean,
zen saioa, eta Mariana etxera joan da. Hor, Ulerarreko etxe pisu dotore batean bizira, bera bakarrik Mariana. Ai, da, balenkoniatxo jarri da, melankolika jarri da, gogoan ditun Madrileko garaiak. Baren jendala zen antzazle famatua. Eta gogoan du Madrilen izan zuen maite bat, eta maitearen batik itzuli zen Donostiara. Eskandalu txiki bat izan zen izan ere, Mariana, kontesa baten alabarekin maite bindu zen. Juanita, goratzen duzu Juanita? Eta garaianek, eta Juanita, bere maitea gogoan, kantatu ditu bertsoak. Kamerinotan nola geunden parez pare tanik izterra estan zen izun betik goraino xuabe Euskarrian beste batzuek dabiltzanez jauta jabe zein lehorradan Euskal Herria Madril bolorerik gabe. Naizta badiren mutiko batzuk inguruan atxeginak inon eskuak ez baitira de aizuriak bezain finak Euskal Herrian zartzen ari naiz ta nere egun gordinak nere ximurrik gehienak dira maitasun faltak egina. Esaten zuten nik baneukala beharrain beste talento berdin zarzuelan printzipalean aktoretzan jarduteko eta gorantza egin nahi nuan jardun gero eta hobeto baina famaren salduko nuke zure irripar bat lortzeko. Kontxako bere jauregitik atera eta etorri da alde zarrera bere kapela dotorea eta bastoiarekin. Eta bako dago, farola batean, paper bat ikusi du. Guarda zibilak jarrita. Se gustan desertores. Hermanos Benito e Ignacio Castelumendi. Saturnino Arregi, Bizkaino. Eta Saturnino Arregi horren azpegia ikusi, irudirata. Eta zer egin zaio aurpegi hori. Jarraitu du, pasioan eta zabardotegi batean, han lehiotik ikusi du, Serafin, berriketan, gustora, bere lagun bizkaitar batzuekin. Noski, bizkaira zari da. Urbiltu da Juan Maitena, eta ikusi du, hau ez da nik ezagutzen duen Serafin, hau bizkainoa da. Ez ote da hau paperiko desertoria. Ez duzu arimarik, ez takto ez mimo,
zuet zera serafin, ta et zera fino, ta gainera euskera, beti bizkaino, kobratu behar dezu bai kaixo Saturnino. Tra-la-i-la-ra-la-i-la-ra-ra-i, kaixo Saturnino. Hemen zer pasatzen dan, esplikau beharko, Serafin betidanik eta betirako, baina bizkaieraz be ez doteien txarto, hori da oso aktore ona nazelako. Larai, lararai, lararai, ona nazelako. Oso aktore ona, hau da lapikoa, gezurra ere munduko, denen neurrikoa. Naizta presentau zinen, oso komikoa, bukaera izango dezu pixka tragikoa. Tra-la-i, la-ra-ra-i, la-ra-ra-i, pixka tragikoa. Ia libratu al dodan honetatik, obra estreñatzeko da, hori ondo dakit, ta ez badozu egiten gazte bategatik, egin egizu zeure diruaren gatik. Larai, lararai, lararai, diruaren gatik. Baina desertorea ezaltzera bazu, rekompensaren bila orain natorkizu. Asko ematen dute hori baldakizu, mira Kontxako etxea zeupauko dezu. Tra-la-i, la-ra-ra-i, la-ra-ra-i, zeupa gauko dezu. Antza poderetzuekin lagun zabiz fedez, baina ez da izango uste dozun legez, rekompensa handirik nigaitik mesedez, niri igual bitirota zuri ezebez. Larai, lararai, lararai, ta zuri ezebez. Beti gezurrak eta aitzakita ezetzak, ezer ez dala egongo gainera neretzat. Roiua gutxiago sartu zazu behintzat, utzi esplikazioak. Egingo du emanaldia. Aurrera. Bien bitartean,